kau eso. Baina, itxura horrekin, Martin Zabaleta, batendek? Esan dia zenean buelta batean bergendula, pentsatzen une txindokire ego bergendula. Ez, gaur, gaur larra izen buelta batekin nahiko da, dizkit, eh? Sozio, orduan ez dugu txindokire ego bihar. Ez izona. Vale. Izona, gaur goita lau da, abenduak goita lau, eta gaur bihar dut gauan gaueko programa. Egia, hori bai, ez diazu esan nun kristuen behar dugun. Lasai, pintatu nintaz, dizkit, fleko guztin lotuta dazkat eta jende panega bia, toki panega bia, eta ikusi, ze egual bila, bai. Provintziko moja guzti di, arrautza bial dizkit, aseguratzeko. Baina urrutizte izango, ez da, hemen laino azartzen basa egua, kau, eh? Lasai, ez gini, hemen situatzen, nahiz parte duen tanta, ba, espare, aseguratzeko, horko bitioi kaletuko. Hor dauden bitioi di? Zer, altzaiak emateko, ez da? Zer, guazen, bai, Anjon, Peru, iepa! Iz, hartzeok, abendu anodita lauian, zea, arte izakur txapelketa, zer kaizto? Iepa! Iepa! Atzalde! Beto, adios! Jokin Altuna eta Julen Martija pilotari, eh? Esa bolik, eh? Baina, adios! Si, Marti Zabaleta ematek. Ja, ez esan dilen, eh? Ez esan dilen. Iuna honek ere torrik, mierda. A ver, baina, zeiten duzu zuebio gamen ardia zaintzen? Txapelketako taktika prepatzen, haidea? Artzaitxako txapelketa, o? Ez, parejatakoa. Karo, pareja dia, bai, karo. Da zertan laguntzen du hemen ardiekin egoteak? Deskonetatzeko ongi etortzen da. Bai, eta ego kantxa barrune konpenetratzeko, ba, asko zobeto. Gertan ahoneako izide, guke ezea, astero hemen txea, hartal diosita honeak, etorri beharko dugu. Igual, bai. Pareja hona bezala, haue bezala, eta zea, Romina eta Alba no bezala. Arrazoia. Tipa adit, azkenen zein dek publikoan asuntoak. Listo, lotuta, zeok, eh? Ba, fenomeno. Toki elegante aurtengo, eh? Tokistona, tokila, bai, arrazoi. Momentu. Piano jotzen dakizu? Ai, bat idos! Martijak piano jotzen! Pilotari behatzen dekin? Motxila, nera ma! Kantatuko jo, bai. Zer kantatu behar da? Jose Lu Anaiaken Ai Txapela. Ai Txapela? Ai Txapela? Ai Txapela? Txapelketan zaudete? Karo. Zure begi ederroiek, zure gorputza ikusiz esaten dut Ai Txapela! Naiz eta zinezki maiten, naiz eta zuni gutxi etxi esaten dut Ai, txapela! Ai, txapela! Guk dugun amets bakarra! Egunero eta gauero, balok hartu bai esnatu, amesketan guztorata nahi dugu, ai, txapela! Iepa, ame, txapela! I, txapela, zaba, txapela, torri! Txapela, zaba, zi! Txapela! Geo igual ez du, lehi baziko eta baino, bandiz kibuzko, bazpare. Bazpare. Agosua bat, xerifan hundu, abaltzizetan? Bai, segi, bidei behera eta topatuko dekor. Earki, eskarrik, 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 eskarrik. Bueno, sorte ikonena txapelketan. Eskarrik asko. Egu berrion. Garrik asko zuei. Segi behera hori, abaltza eskarrik, balentza eskera, bai, hori dek, ze. Izea, hartza, segi, zea, pikatxoia, hartzak. Aurrate, aio, eskarrik asko. Ai, txapela. Zure begi eder oiet, zure ingorputza ikusit, ezaten dut, aitza bela. Sozio, ez da hobeto taxi bat eskatzea? Jesus, azkarne, kasezea dizkide. Nun dingo du, sozio. Baina, hor dago brigadako bat eta horrek gertu batuko gaitu, guazen. Aitza bela. Epa! Kaixo! Ai, bat, dios! Aimar bata! Aimar! Aimar hiri hoien arreja sotzailea! Ni Martin Zabalta, mate! Hone, bai! Kau, esos! Hone, bai! Ze, Aimar, ze, udaletxeko funtzionario sartu altzea, edo? Ez. Enpresako eskorra zekau, ba... Koño, enpresa? Bai. Eze izen dauka enpresak? Konstruzionez Aimar Irigoyen. Konstruzionez Aimar Irigoyen. Marketineko eslogana bakazue, Aimar. Bai. Abai, bai. Ametsak egi bihurtzia. Konstruzionez Irigoyen, ametsak egi bihurtzia. Oide. Garra eslogana. Bueno, ia, Aimar, pauso bat zea, argindarra nota soluzunet olde. Bai, martxan jarretzak. Mekau, esos, kategoria, Aimar. Zukere emanaldien berri badukazu? Bekalo. Piskat. Nina izbakarra emanaldia zestakina zera? Bekalo, hemen hau zola nien, arki, jende jatorra egin gauzak errezien, nire. Aimar, zuterriko zara famosoekin kantatzera? Ez, famosoak nahiko ez dauzkinik. Zeganik ari agun berrik. Famosoak? Bai. Famosoan ez dauzun desuna? Shakira bat, adibidez. Shakira ez dauzun desu. Turkiako emanaldi bat Bolo, nik ninten ditu, ez derre, baino. Ze idiomata nahi zen ba? Ez egin, nik euskeatik aparte guzti kontrolatzekin. Bakia iru. Aimar, Shakira igual gu ikusten ongo eta nahi bezu mesua diali edo? Igual. Bai. Hola, Shakira, aquí te saludamos desde el pueblo Abaltzizketa. Si quieres renovar la casa o algo, pues ya sabes, llamar
A Construcciones Aimar Irigoyen. Construcciones Irigoyen ametsak egi bihurtzia. Bai, jauna, ze detalle polita, Aimar. Beste detalle tengo zau, Ojo, beste detalle bat. Bai, bai, omxat. Mer, ze izan dutea. Hemen txea, Aimar, detalle. Bailo ere, proportzioan. Bai, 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 Waka waka izan dut. Aiba. Waka waka Samina nina sakalewa. Porque esto es África. Bueno, hau ez, hau abantzizketa da, eh? Hau Afrika ez. Egia, egia. Samina mina, zementuta harri, txale berria egin nahi bade. Aimar Irigoyen. Elegante. Ja, hoi da. Earke, Aimar. Inspirazioa zuen. Aimar, abantzizketa errikaskoa gertuatuko dituzu mesedez? I, holako bugailo gertu manda. Minutu bat azaret, eh? Oinez? Oixe, bai, bai, bai. Vale. Boixe, i pikatxo jartzen. Ay, esto. Aymar, vamos a ver un hecho pasado. Ay, tú, Aymar, Óscar y Asco. Samina mina, waka waka, Samina mina, sakalegua, porque esto es África. Bai. Seguro zaude hemen geratu garela? Ba, jens gizona, upa, zitze, ja gizona, lasaitu, zaitze dana kontrolpian daula. A ver, sozio, ilun dingo du, eh? Lasai gizona, oantxe torriko ikusiko zu. Lasai. Hau ez zoz, da. Hau, jambo gailua, bilurrepe. Ara, hor zaitu horrek, sozio! Ega, dios! Ai, ba, dios! Ega, engala! Ega, engala! Ze, ikerra hartza? Hombre, karo! Gorko saioa, gure zirkuan grabatuko deu! Zirkuen? Bai jauna! Beretan? Bai jauna! Nekau ez zoz! Ez sorpresa hoi zan, adizkide! Sorpresa hona! Gaina izenak earki sonatzen, herri txiki, zirko hondi! Nekau ez zoz! Ega, hilo gola, zirko aizeak ama baina lehen! Bale, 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 bale! I, zain mate? Baki, bai, Martin Zabaleta, baki, bai, baki. Ino, ino, ino. Marte barroa, dixi. Ahi ba, megafonia, eh? Megafonia, megafonia. Ei, baku txartxako bana. Oidek, a ver, hau pizu tautio. Herri txiki, zirko handi. Herri txiki, zirko handi. Herri txiki, zirko handi. Herri txiki, zirko handi. Aiatu dela, aiatu dela. Bueno, adizkide, kamionetan nizea pelota hori aurkitu dut eta... Ase, a ver. Atentzio zuzitu. A ver. Vale, sasio, vale, vale, sasio, sasio, vale, vale, vale. Uzi, estanko la temporai. Venga, gozen. Bai, venga, gozen. Gabonak tagu berri, sartzaitez lasai, ongi etorri. Zesta badugu hemen, eta zenbait lagun espezial.
egitea, leku askotatik etorri da jendea, zazu aspaldiko, ai, zenba denbora! Garaiz zaharrak ekarritzagun gogora, nola erantzun maite zeitut bati, bihotza kantuan hitz egiten daki. Egu berri gaua sorpresaz beterik dago, zaitez lasain, ongi etorri, festa, badugu hemen, ta zenbait lagun espezial. Gabonak, ta egu berri, zaitez lasain, ongi etorri, festa, badugu hemen, ta zenbait lagun espezial. Ongi etorri, herri txiki, zirko handi, saio berezira. Ba, izosio, beraz, haus esan, nik ez beste denek zenekiten sekretua. Alasera, dizkide, alasera. Gabon gaua, zirkoan pasateko dugula. Zirkoan pasateko dugu, gustatu? Behon dizula. Behon dizula. Sorpresa ez, sorpreson. Sorpreson. Alasera. Sorpreson. Adi, gainera, zertan dagatean za, herri txiki infernu handi gure saioak eta gure zirkoak. Bueno, biak ere herri-zerri biltzen direla jende alaitu nahian. Hori bai, eta baita ere bi pailazok parre handiak eragiten dituztelako. Hori ere bai, hori ere bai. Hasi baino lehen sozko, zorionek eman nahi dizkiet, zorionak, Jokin Altuna, Julen Martija eta Imarri Irigoieni. Ez dakin ere sozioak trukean zer eman dizuen, baina sekretua ongi baino beto gorde duzue. Zorionak. Zorionak eta ez kareztiatea zaite, gilasan. Bueno, eta nola ez eskerrak eman gure zirkuko lagun guztiei, Euron Etxeko ateak guri horrela irekitzeatik, eskerrik asko bihotzez. Eskerrik jo, Jesus, ematen dezu, zea Olaberriko surtidoreko gasolina makina. Eskerra zuri eta bidaio nahi izan, eskerra zuri eta bidaio nahi izan, bukotu aldeu. Azteko gara jabukau. Azteko gara jabukau. Irrikaz gaude, irrikitan gaude, kantuan azteko, eta seguru etxean zaudeten okore irrikitan zaudetela hemen jendea kantuan ikusteko. Alasea, toki magiko batean, gure zirkuan. Gure zirkuan, eta ze jende ukiko dugu amez, ozio, denetik. Denetik, izango ditugu artistak, izango ditugu aurkezleak, izango ditugu kirolariak. Futbolistak. Futbolistak. Futbolariak, Real eta Atletik, Atletik eta Reala, kopako finalaren errebantxa gertatuko da gaurkoan hemen. Ojo, al Cristo, ez galdu hori, eh? Ez galdu hori, ez galdu hori. Egon, segundu bat? Ez galdu hori. Segundu bat? Bai, galdu, ze pasatzen da? Arras hori gabe. Ze, guen ebaldeu. Bale, bai, aurrera, aurrera. Si. Bale, sozio, gase. Bale, ez. Ikusle guztiak estilela iritsi eta takilean gure lankidek minutu bat gehiago behar dutela. Bale, minutu bat gehiago. Beraz, ikusiko dugu takiletan nola duden gauzak. Konexion takila, guazen. Gabon, ongi etorri. Bizkor, bizkor, eman aldi hasita data. Lasai, Fermin, karrera ostean bizikleta nola horrelaxe garbitu behar izaten dira eta arkume arrastuak oturduen ondorenean gizona. Gaur, gau, zirrara garri izango dugu gabon gaueko klasiko hundia, lehen mailako mendateak, errepide bazterrean kantari bikain askoak eta zer esanik ez. Dantzari sigisagatxoak ere bai usabiaga. Eta izen handiko tropela tonu altuko eskalatzaileak, apaldiak bisi-bisi botako dituzten esprinterrak eta aize zakarrak enduko duten morroiak ere bai. Banan-banako protagonista denak, Fermin. Eta tartean, etebeko albistegitako aurkezleak ere bai. Oire baldeu. Eta prez dira kantariak gaur tropelean berriketako horik ez dago usabiaga eta... Ikusi eta gozatu egin behar dugu etapa hundi hau. Amaitu dira koprak, Fermin, begira, begira lehen da bizik erasoa. Eskerrik asko eta eskerrik asko, Fermin eta Xavier, eskerrik asko eta zuen baimenarekin kantuan jarraituko dugu, eta ez nolaneiko taldearekin gainera, sozio. Ala, zera, Euskal Herriko kirolariri kompletoenekin, hauek kirol bat ez dut egiten, hauek bost kirol egiten dituzte, bost modalidade, beraz, dira, eskonan, txingan, korrika eta harri jasotzen. Eta ea zeigarren proba baten ere, hau da, kantuan nola moldatzen diren. Zuekin, Euskal Pentatloi zariko bi podiumak, lehen hiru zailkatuak. Aurrera, Pentatlona! Ezagutu mundua,
zertxoait hartu nahi dut kontua, ez daki nola esplikatu kantua, neskatxa bat dut hemen nire ondua. Gure bizitza juerga eta parranda, gero egunez lo egiten dugu etzanda, horren errudun etxaien bat izan da, unun gabiltzan seguru beranda. Festa y festa lan egin behar gauero, festa y festa hon madin diegunero, gure etxaila benetan da gauero, zigortzen daitu inezutze ginezkero. Eskatxa baldakizu benetan, norekin hasi zeran hartu emanetan, hau da egia ziur zaude horretan, bi urtu leike maitasuna penetan. Komplikazio hainitz bada gurekin, bizitza honi ezin dio ualegin, nire aukera ez bazaizu atxegin, gure artekoa beharko da desegin. Festa y festa lan egin behar gauero, festa y festa ormarin dien unero, gure ezaia benetan dagoero, zigortzen daitu inizutze egin ezkero. Festa y festa lan egin behar gauero, festa y festa ormarin dien unero, gure ezaia benetan dagoero, Sozio, urduri gertzen nabil. Lasai, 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 jarri urduri zatik, itzeko persona da, eta esan bagu etorri behar gula, etorriko da. Ja, berandu da bil. Ba, lasai, etorriko da. Itxo itene jakin inbar da, eh? Vale, itxo itene jakin inbar da. Ikusten, Xabi! Ikusten, Xabi, kekauen. Xabi, solano jauna. Xabi, leyenda. Zer, Xabi? Beandu, baina iritsi nahi. Bueno, iritsi, normal, ha, karo. Beandu, oita lau eguna izan da, ba, karo, ibiliko zinean, otxe, soñu ajota, bai, etxeta. Betiko, oitxura zarra, oitxura zarra. Oita, oitxura zarra, ala jen. Oitxura zarra, oita lau nebiltzizate? Bai, bai, txikitatik inatzen atatze gina, bueno, oiartzunen nebiltzen eta. Meka, ze baserrez baserri edo? Bai, etxe zetxe, bai. Oi, ze polita, eh? Eta gauza bat, oiartzun aldian da, luka inkageta, oiasko eta ematen ditu. Danetik emateu. Ondo do jaketik, ondo jaketik, bai jauna. Bueno, Xabi, lehenik eta baina eskerrik asko gure gonbidapena hartzeagatik, eta bestetik, omenaldi txikien bat egiteko asmotan etorri zatez, da? Bai, bueno, landakan da omenaldi bat egingo diogu, eta egia esan ore bada. Ze, bai, bai, bai. Izen ahondila da, gure frikitixea munduan, da... Ramon Zubizarreta landakan da. Landakan da. Ez dakit sekula berarekin soinua jotzeko aukerarik ikusen duen? Bai, bueno, ez dakiten jotzen honean abesti bat grabatu nuen behakin, gaina erinearen justu landakan da izan jarri genioen, da... Ahondila, ahondila. Etxene, imagina, bin hilota, kasetata, bada euskau landakan da, eta... Bai, nien lehenengo erromeia ikusen una, lajata landakan da izan zen. Imaginatu, kontutan hartu. Zubezta garrantzitsua dira. Hoi da. Oso, trekitilari guztintzat. Bai. Bueno, ba, bueno, Xabi etorri da, bolita izango da, Xabi etorri da, arnaz alasa jartu Xabi, eta guain da, dauzkau, etxeko puntualenak. Etxeko puntualenak. Teletipo kuadrilla. Jaun Andreok, gure zertuko plazatik dator notizia. Zuekin, ETV-ko albistegietako aurkezlea. Zera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna haizearen norabidean. Puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak.
euren bilago azenean. Ausardiaren egoak astin duzegan, aizeak lastan zen aborain. Aldetan abeila, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera arteak. Margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuñederrenak. Irekiko ditugu batera arteak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak. Aukera berriak. Nerea, barkatu, bizkarra matea, besteok. Jonan, bagenekien, entzunda geneukan, talde ontako martxosoena zuzinela, baina argi eta garbi irakutsi duzu, ala dela. Bueno, nik jakin nahi nuke nun entzundezue hori, eh? Baina, bueno, ba, ez, nik esango nuke, ninetzako, martxosoena zanaltzarik gabe, justo zure atzen da hola. Xabier. Jende gutxi daki, baina, bai, Xabierrek dauka martxa bat izugarria. Ba, bai. Biok ere, ondo ikusi zaituztego. Beraz, txalo bat bientzat. Eri horri mugatik. Trikitixia txapelketa astera doa. Eta orain ondoren Laja eta Landakanda datoz azkoititut. Euskal Herria sortu duan, bat ezaren.
lagunok, neko atxanaiz Azurmendi jatetxetik. Gure mailan falta ezin dan jatekoa, normalien beti karakolak bizkaitxe harrerara etxeko edie. Eskotan burruken ebiltzen gara famili guztizek, ian nogeiz jau jango duzen. Kaixo adizkide guztioi. Legatza arkumea ensalada eder bat aukerazko daude, baina importanteena familia eta lagunekin ondo pasatzea da. Kaixo lagunak, seguro que habéis compartido una comida o una cena impresionante sabiendo cocinar y con los mejores productos de nuestra tierra. Akordendeko zoin hemen sukaldatzen nahuela, gure etzean ezin izan dela falta, urte guztietan izeko keindako berakat sopa. Da urti ondo amatxu eta aurrengo egoetu hasi, así que musu hau dibetan bli. Agur! Jai hauetan, izan zoriontzu. Egu berrion. Eta bezarka daundi bat, eta garrote. Bueno, eskerrik asko zuei ere, eskerrik asko ikusten duzu ze konpainia honean nagoen, bueno, omenaldi txiki bat egin nahi diegu, nori, ba, garaietara aurreratuz eta korrontaren aurka beren bidea urratu zuten emakume guztiei. Denak ezinekari noski eta laukote bikain hau izango da emakume aintzindari horien ordezkari. Txalo batez, jaso ditagun hamen daude, Itziar Aizpuru aktorea, Garbine Biurrun epailea, Elisabete Garmendia kazetaria eta Arantzazu Loidi bertsolaria. Ongi etorri. Bueno, Elisabete, urte askotan ikus zaitugu elkarrizketak egiten, hortan ongi moldatzen zarela badakigu. Kantuan, nola moldatzen gara? Kantun oaintzen zaiatu dut eta tira. Tira? Tira. Tira. Bai. Nota, zerotik amarrera, zeure uruei? Zazpi. Zazpi. Ez dago gaizki, ez dago gaizki, ez dago gaizki. Ikusiko dugu, ikusiko dugu. Da Garbine, aurreatu dezakegu ze kantatuko duzuen ala sekreto sumario da? Bueno, eta laizzer jakingo da, beraz, bai, Mikel Urdangarinen non geratzen den denbora. Oso ondo, ba, animo, eta txalo bat bera dintzen, esedez.
Kontuz, animali. Kontuz, animali, ja? Animali, hemen zertzio, ozea. Zer, kontu, eh? Hemen zer. Zer, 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 belozio bat horra, orangutana. Orangutana altan da nion peligro zuek, eh? Atzatik, zer, batik. Zer, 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 Adiós, oh, adiós, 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 Hau dena zaintzeko ikustezu ezen montaja danta. Osta, bale, bale, goto, seba. Zer deno, zuetzen mentxe kuskusiatzen debilia, peskat, eta oso txukuna dakazu ez zirkua. Bai, detaile asko hauzke, eta eta hon montatzen, eba, lan aukitzen dago, bai. Zer bat enbora tardatzen da zuen montatzen, egun bateo? Egun bat, ez, iru. Iru, iru egun. Iru egun. Iru egun hau montatzen, eta herriz herribilizarete, zer bat eman aldi metu zuen? Ba, urten egun da iruro goita mar bat bueltan goite. Eta jendia zen bat pasa gutxi gora bera, Joseba? Ba, irure egun funtzioko, ba, ezakit, ikerketa. Berrogeita bost mila inguru. Berrogeita bost mila? Bai, berrogeita bost mila. Hori da, anoeta betetzea bezala? Bai, hortxe, hortxe. Osta, hor daki, unen baten igual anoetan egiten duzu. Ez dut, uste anoetan nengo dut nik. Aperri, aperri, entzun, bakizu, unen batian realak azubitan joka dezala, eta zirkua anota, dono zintxaka, hortxe, toki honen nion. Oi, zua. Se marcha hoy, se plan. Ba, ordena zaindu, ba, dice Don Martín naizela, ta pizka batxagurra i bueltaxka bat eman, ikusi barrukoa nola doan, ta zain da pizka. Bueno, Don Martín, a plazar bat. Jo se va. Chinchevile. Oi, se. Ai, da rion, bai. Ta kontu. Bai, kontu sa animali kini. Ayo anda, ayo anda. Oi, se va. Ayo anda. Bueno, esan du bera maestro ceremonias, Don Martín. Don Martín, bai jauna, ta hemenche, sea, Don Suite eta Don Pagadigo, se fuiste en verde. Kontu animali kini, seiza parte. Era ni yo i pizka gurtu xa bota, o, pues eso. Jaun Andreok, Indurain edo Olano zaleok, zuekin gurpil gaineko artistak, Euskal Txirrendulariak. Aiman Zuberdia, Lourdes Oiarbide, Gorka Izagirre eta Idoia Eraso. Guazen lagunak guazen, bagoaz festara. Baditugu mila bide munduan barrena. Gustoko bidaietan aldaparik ez da. Orain azkar, orain lasai, batetik bestera. Zutani elkari begiragoaz, kantari aire garbia. Zerua bezela merezidu zaindu lagun gure Euskal Herria. Zutani elkari begiragoaz, kantari aire barria. Bidean inoiz ez bakarrik. Zutani elkari begiragoaz, kantari aire barria. Inoiz ez bakarrik. Negu gorrian utzularan bero, hartu bizikletak tapatiak.
hemen dago aurkezpenik behar ez duen jendearekin. Ikusi, Ilazki Serrano, Aino Aurreta Bizkaia eta Joseina Etxeberria, de Big, de Big, Juan. Bona note, bona note, Rai, bona note. Bueno, eta abesteko goguarekin pentsatzen dut, eta? Bai, bai, intentzioarekin, intentzioarekin. Gogoz, gogoz. Zuen musika garrantzitsu izan da. Eta hogeita marrutetan gazteako maketa lehiaketak. Hori da, bueno, ba, maketa lehiaketarekin lotura zuzenean. Bakoitza berezazoia. Ba, ondo karrita, ondo karrita. Bakoitza berezazoia. Eta hori, bakara hortako hiru talde aukera. Hiru talde. Estan inbiaz guitarra. Ehatxe sukarra. Eta berri txarrak. Zea maiz, ehatxe sukarra eta berri txarrak. Baketan lehiaketik pasatuta danak. Pentsatzen mix bat izango dela, medley bat. Bai, medley bat. Claro, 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 vale, vale. Hiru, primeran. Bueno, ba, hemen txe, bai, bai, imaginatu zazue, ze gogo daukaten, hauek kantari ikusteko eta zuek gehiago. Ojo al Cristo. Barcato, impresionante. Hace fenómeno cuadrilla, el cartusare tenor, hace fenómeno cuadrilla. Eta fenómeno es ari garela, beste fenómeno batzuk ikusiko ditugu orain, dantzan eta kantuan. Ondorengo cuadrilla honek, Komeri Galantak bizi izan ditu aurten baserri batean. Batez ere, kaletarrek baserritarren lanak egin nahiean. Alere, nork esan zuen baserritarren eta kaletarren artean ezin zela erlazio berezirik piztu. Zuekin, baserria saioko lehiakideak eta Gris filmeko Summer Night. Zien hor dago nor, Jokin, batzen? Ni, Jokin, zebile izan urte mogan, non sartu aiz? Udara espeziala izan duek, baserri nondunak. Zeparrek hori? Luzi, nun ibin ez ara udenetan, Parisen? Ez, baserrian, eta baserritar bat ezagutu dut. Baserritarra izengoa hasta potro galanta. Ez, gaina oso humila eta erromantikoa da. Ba, konta gana, konta gana, konta gana. Enoman urte egin naiz, pajaroa. Zida pakian, zida pakian. Konta ezak, konta ezak, konta ezak. Bale, ze maite min aurten godan. Ze azka pasatutan. Hain gerutxo bat dero de. Ez daude alako bi. Bizar gau erdian. Gozu tani baserrian. Kontaba, kontaba. Zer moduzko kanta. Kontaba, kontaba. Antzi joan, garra xika. Txekor bati, ia xika. Baxi zen, zer bai pizten. Gendenean, bella jesten. Bizar, gau erdian. Gozu, tani baserrian. Kontaba, kontaba. Suelto maldaki. Kontaba, kontaba. Biotzak ireki. Beldu nion gerri bueltan. Biotan zan belarretan. Begiratu nion zuzen. Nitazeko txoratu zen. Bizar gau erdian. Ozu tani baserrian. Kontaba, kontaba. Izte diru dizu. Kontaba, kontaba. Irazten aldizu. Batek taki non dabilen. Orain zertan areko den. Azpia kateratzen. Kontxatik paseatzen. Izar gauerdian. Ozu tani baserri. Hau
huesos. Bueno, zer da huesos, nerviosos. Beren du. Haure. Zein da urrengua? Zein da, ez dakizu? Ez dakit, pista mate maiesu, eskale eta... Pista, a ver, entzunentzu, pista. Pista, entzunentzen ditzeko. Ai, a ver, Maialen dauka izena. Maialen dauka izena. Aurten albiste egiten asko atera. Ya está, erreza, Maialen Iriarte. Ez, ez da Maialen Iriarte. A ver, beste pista bat. Maialen hau txapeldun handi bada. Maialen... Lujanbio. Bez, aurre ere txapelduna da, baina ez hau, beste bat. A ver, Maialen... Txorrau! Ai, Dios! Maialen Txorrau! Maialen, jarri amen bezue. Gure olimpika, hemen txeda. Gure olimpika, maialen Txorrau. Lazarka. Lazarka. Gukin abeste, datorri zera orduan. Noski? Me kauen, so. Hotxa, fina. Bai. Maialen, gauza bat, enideak, bai, zehose ekarri behartzen duen, ez da? Bai, ekarri dut, ekarri dut, asko eskatu diazute, da, ekarri dut. Ojo, sozio. Zuetzi eskatu obsesionatu da zen, ai, ba, Dios, ez da iPhone berria, ojo al Cristo. Tokion, Olimpiar Jokotan, ateratako, zilarrezko, domina. Oida. Amentxe. Lehen goaldia da, domina bat, ikutzen dudala, olimpikoa, nere bizitzan, eh? Hore bat, hore bat, Maialen, benetan. Bueno, Maialen, eta zu, entrenatzen da ibiltzen zarenean, abestiren bat edo erabiltzen duzu, ez dakit, urarekin lotuta dagoena? Bai, inspiratzen hau tendratzeko, bai, itxasoari begira. Ai, ba, eh? Itxasontzi bat. Bai, gira, kasen egon diarena, oida, bai. Kasen horrena. Oiekin, indartzeko. Eta maialen, eta gaur, bakarrik kantatuko duzu? Ez, gaur hemen, beste Euskal Olimpiko, kirolari Euskal Olimpiko batzuekin atoz. Ojo, Odei Jainaga, Naia Zudaire, Ander Elosegi, eta ni, hemen gara. Maravilla, talde olimpikoa daukau gara, abesten hemen orduan, adizkide. Bueno, berotzen joan, ez urritura joan, zer laste zuen txanda izango da, baina aurrez beste izar batzuk ere orkestuko izkizuegu. Hain zuzen, azte bururo, traba gaindituz, zelaira atera, eta berdintasunaren bidea urratzen ari diren izarra. Jaun Andreok zuekin, Alabeseko Maria Ortiz de Pinedo eta Itziar Gaztearena. Eta Eibarko, Seila Elorza eta Nerea Gantxegi. Tradizioak, traizionatzean, hilak puntan jartzean. Ebaitzak utzi, eta mikrofonak hartzean, egan egitean, ez digure esango. Zuekin, Realeko Nerea Izagirre eta Amaio Sarriegi, eta Atletikeko Maria Sunkiñones eta Ane Azkona. Euskeraz oduka. Sorginen erratzak.
Y socio, y cuesta que ese domingo yo la que también. Socio, me cago en socio, socio. Se te ha circo de Torrisco, circo con cosa que era el que gustase. Circo con cosa, eso sí. Golpe a tu elegir. Socio, haz tu malabara. Haz tu malabara. A ver, seguin de saquegu, público a chunditzeko. A ver, público a chunditzeko. Egon, egon. Acrobasiak. Egon, eso, hoy vaya la peligrosa va a disquider. Vale, vaquit. Payasona, clon. Payasona, es un heroíte de va a disquider. Ahora es sorpresa, buchi de acá. Orduan, seguin de saquegu, público a conquistatzeko. Va a seguir. Magia, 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 magia. Ala, Griffin. Tan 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 tan. Bajé te mareo. Tan tan. Criston truco da quita dice. A ver, puta. Tía, viéchate. Socio, la ostra me cago en eso. Ni nada nada ni. Socio, esta broma otra cosa. A ver, ¿tú pensaste? Público ser naidu. Público ser naidu. Dirua, público dirua naidu. Adiós, adiós. Y Manolo y Tuño, gure circoco, magua. Bai, magingo. Ogi ko duka su 20 €. Ser 20 €. 20 €, magiteko. Arraio, ez Tuño. Dirua. Vai, vai, ya sé, y yo bailo por todo el sitio. Cristo. Está bueno, eso es. Hello Kitty, hello Kitty, hello Kitty, hello Kitty. Oye, mira, oye, mágico, mágico, mira. Todo esto guardado la erdi, ¿qué? Ondo, ondo, erdi, erdi, erdi. Echan ahí esa que sobre, ¿eh? Mira, mira. Ondo, todo esto, ondo, ondo, ¿eh? Hola, ondo, cuidado. Vai, no es que, vai, eso es. Artu, artu mechiroa. Pistu. Vai, mira, ¿eh? Pero cómo. Socio, Berrari. Berroita para euro. Gabon gaudien eola ibili berdu. Bueno, bakizu, bizitza garestia da, prima erriesgo dago, kilobatioak gero eta garestiago dago, eta ahorruak beti ondotortzen dira. Socio, portatu ondo mesez. Portatu ondo eta jarrai dezagun gonbidatu garrantzitsuak aurkezten, socio. Alasera, gaur gaina sorpresa handia, ator-ator mutiletxerak abestiak dion bezala, duela gutxi Euskal Herria etorri diren mutil batzuk ezagutuko ditugu. Nondik? Estatu batuetatik. Bai, jauna, sozio, Floridan jokatzen aritu diren Euskal puntistei buruz ari gara. Bai. 78 urteren ostean Daniako jai alaia itxi berri dute. Hala da. Izten ari ziren frontoietan azkena izan da izten. Jokalari pilotari honenak pasadira bertatik. Makin. Eta batez ere galera galanta izan da oraintxu arte jokatzen aritu diren 26 pilotarirentzat. Hala da. Txalo Zaparrada beroen eskatu nahi dizuet etxera itzuli berri diren Euskal puntistentzat. Ibon Aldazabal, Ekaitz eta Araitz Mendizabal, Iñaki Goitiandia, Johan Soro Zabal eta Jon Zabala. Utzidazu kontatzen zerra den itzultzea. Utzidazu kontatzen malko urdinen artean. Utzidazu kontatzen zerra den jakitea. Maiteko zaitu dala itxasoaren beste aldean. Utzi dazu kontatzen izaren artean. Utzi dazu lastantzen hiru akorde hauetan. Utzi dazu kontatzen zederra den zu ikustea. Utzi dazu kontatzen.
maisu kontatzen behin umezirela amestu zurela itxasuaren beste aldeaz egan egiteko egoan batean bizitzeko ez dute besterik nahi gaurekin dantzatzeko. Bueno, Ibon, zorionak ikusten da, nabari da, Miami negon ditela urte asko, zergatik, Gloria Estefanen influenzieta, dantzanda kantari ikusten da. Zenba denbo gonzalete, Ibon? Ba, nire kasuen 11 urte. 11 urte, denbora asko da, ez da? Bai. Nolako esperientzia izan da, Ibon? Haundia, ba, aukera haundia, beste herrialde bat ezautzeko, maitxe dugun kirol bat egantik bizitzeko, da, egis esan, oso, haundia, bai. Eta zer sentitzen da, fetxa guetan Euskal Herriera itzultzarekin? Ba, mozin asko, gaunak diz, justo bai, frontoia zarratuta gero buelta, baina nik uste ondiok asimilatzeko, ja, bai, ez buelta kanbixoa ondixe da, eta bai, ondiok asimilatzeko. Zuek, ondia zarete, artista zarete, eta asimilatuko duzu, eta ni pensatzen dut, etorkizun oparo izango dezuela, Ibon, bai, eta kompainia. Ibon, gauzatxo bat, estatu guetatetik Euskal Herriera iritsi, aeroportura, eta bai, lehen gauza induzuna, ze izan da? Ba, han falta motatzeun gauza ondi bat, jamosko bokadio, han. Hori? Txikisea, ondixea? Dagoenik ondixea. Bueno, ba, ongi etorri da nori. Ongi etorri da nori, oida. Gabon zorion txua pasa. Gabon zorion txua pasa. Eta guk hemendik kanpo dabiltzan lagun gehiagoren mezuak ere badauzkagu. Ikustitzagun. Aurrera. Gabon da nori New Yorketik. Hemen atzien ikusten dozuen Rockefellerreko arbola ezagune da Estatu Batuetako Gabonan ikurre. Kaixo, arratsalde on denoi. Berlingo Gabonetako merkadio tipiko batean gaude eta hemen ikusten duzuen bezala Alemaniako gauzarik tipikoena egiten ari gara. Ardo beroa edaten. Betlenen gaude, Jesus jaio zen hirian eta kale hau honetatik, hau da Izarren kaletik tradizioak dio Jose eta Maria sartu zirela Betlemera orain dela 2000 urte. Kaixo, Euskal Herria zemuz, hemen ondok Gabonak ospatzeko prest, korrespontsalei ere besarka handi bat, eta batez ere familiari eta lagunei musua handi bat hemendik Beijingetik. Berlinetik, ba, besarkara handi bat bidali nahi dizuet guztioi. Egu berrion, guztioi, Jesus jaio zen tokitik, Betlemetik. Egu berrion eta urtie ondo hasi deizuela, mozu handi bat New Yorketik. Eskerrik asko eta Gabon gau zoriontsua ospa dezazuela. Eta ospatzea hitz egiten ari garela, momentua aprobetxatu nahi genuke Gaztea Irratia zoriontzeko. Haien maketa lehiaketa ezagunak 30 urte bete ditu aurten, bertan eman dituzten lehen pausoak Euskal Herriko musika talde ezagun askok, eta baita orain aurkeztuko dizkizuedan esatari eta aurkezle hauek ere. Gurekin dauzkagu, Ainhoa Urreta Bizkaia, Ilaski Serrano eta Joseina Etxeberria. Atzekaldean da ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspalian zestu ez duen obra honetan. Begi biñu
sentitu ginen eta etzinen agertu eta gero gainera etzen idan deitu baina berdin du jada nik etzaitut maite bila ezazu beste bat eta ikusi arte bila ezazu beste bat eta ikusi arte bila ezazu beste bat eta ikusi arte Lehen izan den magia egongo dela gaurko programan, da magia dago, zeatik, ba, bertxoak eta pilota uztartu ditugu lako, eta zein dauzkagu hemen, ba, Unai Laso eta Angel Mari Peñagarikano historikoak, egia zan. Historikoa. Ongi etorri. Ni zarra, historikoa hau izan dute. Bueno, metxe dago. Follower da, kariño gehien dakan pelotaria. Bai. eta, zen motibo gatik etorri zate gaur honea? Bueno, ba, Pampila Huts, pilotari handiari, ba, omenaldia egiteko asmotan, ez? Bai, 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 ze polita ez da? Bai, erga, bai. Entzun da dakat, Angel Malik Peñagarikano, badakala anekdota polite bat, bat edo gehiago, Pampila Huts. Bai, Pampila Huts. Bat edo badago, eta bat kontatuko dut. Bai, bai, bai. Josean Txapela, Josean Tolosa egin txapela, bersoa bota nion errima zailekin, bota nion gorputz, kamutz, da gero, azken bibuka erak, tanto politak egiten ditu, eta oso gutxitan utz, azerbikoa dugun txapeldun, Josean eta Pampila Huts. Eta gero otorri izan esan, ez du garrasi izanen primo egin berso egin, zorionat esku eman eta egin zidan ilusio bat, oz bat eman zidan. Ilusio ez da, jo. Ilusio eta beti dakuat gogoan dakuat nola zoriondu ninen berso egin kantatu nila. Jo, ba, Angel Manin anekdota ederronekin, hemen txe, zuehitzik kaso egiten anekoa, zuehit, zemo zaude eta nuntzabiltza, adizkide, ni hemen txe nago, kompainia harrian, tazu? Sozio, nire kompainia ezin jobean nago. Gaur gabon gauari merezi duen dizdira, emateko ba Euskal Herriko diseinatzaile onenetarikoak ekarri ditugu bertara. Iraia Oiartzabal, zer moduz, gabon eta ongetorri. Eskerrik asko. Bueno, Getariako Balentzega Museoak aurten 10 urte bete ditu, eta hori kontotan hartuta, omenaldi txiki batekin nahi diogu Euskal Herria mundu osora zabaldu zuen diseinatzaile ezagun honi. Pentsatzen dut Euskal diseinatzaile ontzat erreferentzia izango zela, izango dela. Bai, Balentziaga egia esan erreferente izan zen bere garaian, eta oraindik ere erreferente izaten jarraitzen du, beraz esan genezake diseinatzaile munduan oso garrantzitsua izan dela. Beraz, omenaldi txiki hau, bueno, merezitakoa noski. Merezitakoa, bai. Eta ze kantu abestuko duzu, Gure aitak amari gona gorria ekarri. Ongi ekarria, ongi ekarria. Ba, gurekin dauzkagu, Iraia Oiartzabal, Javier Barrueta, Eder Aurre eta Einaut Barrueta Beina. Txalo hondi bat. Gure aita ta mari gona gorria ekarri. Gure aita ta mari gona gorria ekarri. Berriz ere maiteko dio gure amakaitari. Gure aita ta mari gona gorria ekarri. Gona gorri gorria zazpiaz du lehiozia. Gona gorri gorria zazpiaz du lehiozia. Berriz ere maiteko dio gure amakaitari. Gure aitak amari gona gorria ekarri. Gure amakaitari traka berriak ekarri. Gure amakaitari berriz ere maiteko dio gure aitak amari. Gure amak aitari traka berriak ekarri. Traka berri berria zazpi ez du nahi josia. Traka berri berria zazpi ez du nahi josia. Berriz ere maiteko dio gure aitak amari. Gure amak aitari traka berriak ekarri. Thank you.
diseinatzailei. Ferrega, etxeko lanak ondo egin dakarri dituzte hauek, eh? Etxean arrabola egin dute, eta hemen berriz pasa egin dute, inolako inkiankarik gabe ibili dira, Fermin. Biharko egunkarietako titularrak irabazi dituzte, ez da bilastoa lokatzetan. Eta tokatu itxan txerriari korpinoa, eta bi aurkezleak ere, pagadita zuaitz, ba omen dabiltza azken atxean zerbait prestatu nahirik, baina ez dakinik oiek txakalaldiak jotzeko zorien ez ote dauden. Plakia jota ikusi ditut lehen. Bestelako sasoi puntuan etorri direnak ere badira hemen. Tartea Maialen Txorraut eta Naia Zudaire. Arraia guretan bezala, izango dauen inguruan zipriztine gaur. Ara, eta argi, argi Fermin, Gandorri Garroneko jarrak mugitzen hasi dira. Arditzagun munduko txalo zaparrada handienarekin, Tokioko Olimpiar Jokoetan lehiatu diren euskal kirolariak. Maialen Txorraut, Ander Elosegi, Naia Zudaire eta Odei Jainaga. Ikusimen bizalea, baso eta zelaia, mendik onton gainera, igo behar dugu. Ez nekea, ez da bide txarra, bora, bora, neska mutila. Herritxekin urte urrenak ospatzea maite dugu, eta laizzer 50 urte beteko dira Orioko musika talde bat Euskal Herri osoa dantzan jartzen hasi zenetik. Gozategi taldea ari naiz, noski. Urte urren hori ospatzeko haien gana gerturatu nintzen Oriora, eta gauza bat aitortuko izuet. Euria ari zuen, baina bai egun ederra. Ikusi. Epa, bikote! Iero! Haupa! Jo, zau da, giru! Ondo, ahi? Ondo, bikote, xaloa ostatuan gaude. Hau, gozategintzat, templu bat izan da, ezta? Bai, nahiko ordu pasatako geha hemen, eta goizeko ordu txikitan zenbait kantetako letrak eta musikak burura etorri zaizkigu, bertan. Leku polita eta argazkiak ere ikustitu hemen, Asier? Hoi, baino, urte batzuk. Gutxiokin? Gutxiokin, hoi da. Hori noiz izango da, zer gutxi gora bera? Hau, nik hama zazpi urte egiten ditun, ba, hoin dela... hoin dela... hama bost urte. Hoin dela urte batzuk. Urte batzuk, baina urte esari garela, datorren urtean, 2022an, 50 urte betetzen ditu gozategik. Hoi da. Urte asko dira? Bai, bai, hoi dela urte batzuk esaten dut, 1000 kontzertu baino gehi egin da gende euskala, eta urte batzuk pasatu dira,
Horre, ospatu genuen 20. urtea, 25. urtea, eta horren 30. dator, eta zelebratu inberda, ospatu inberda. Eta zuek taberna batera joan, da zuen kantu bat entzuten duzunean, juergan, festan. Juergan, festan ez gaitik egintzen. Ez que nik entzut ditut beti, juergan da festan. Eta hoa indike, bai? Ez guk, bai, azira baten niguatzen, naiz, ze impresio ditezun nola hainoak behin izan zuen, guk maketa grabatu gendunen, Donostiko festa batzutan kanpon zeola, eta mutil bat ikusi zula bazarren pixainen, eta aizala, gaixo lagun hemen gaitu zue, abesten aizala eta joa gorrei. Jode, tipa hau bisoen nahi zendak gure abesti bat abesten. Da. Osa, que Ainoak lehenengo aldiz entzuzunean norbait zuen kantua kantatzen? Bai, txixo iten. Txixo iten. Bisoen, pintu bakan pontzeka da. Ta, ia hogeita mar urte eta mila kontzertutik gora, esan atoki asko zapaldu dituzu, Ta, estadio tan ere jo duzu, Estadio batean behintzat, badakit baietz. Ikin. Hau jendeak ez du jakin, baina no eta estadion elkarrekin joen duen, hogeita mar mila pertsonen aurrean. Reala txapeldun norde gelitu zan, eta ospakizunetan elkarrekin joen duen. Hola, xe. Hori da. Zuen zatezakin, niretzat esperientzia derri izan bintzat. Ba, guretzat, bai. Zaten jan gaina izan txala oreja de Van Gogh, Mikel Erentxun, Ale Suago, eta gozategi. Eta gozategi. Zu soñu hartu eta zer ekartu zuen panderua, Xabi Alonso. Xabi Alonso. Hune gintzun. Zeta, Hau gintzuen bikotia, defesa bikotia hau gintzuen. Earki pasatu den. Hoxe, galetz. Bikote, orduan jo gendun elkarrekin, duela ia hogei urte, gaur gitarra karri dut eta ilusioen goliak ezuekin berri hori kantaren bat jotzeak. Animatuko aiz? Bai. Posible da? Gugeiti hoxe, barez. Bai, hoxe, barez, bai. Gugeira, bai, gugeira. Hoxe, Plaser balizate. Jo, Hogeita mar mila persona ez da aurrean, baina ahi balda. Bueno, segun. Telebista amestan lehen ingenio, egitu. Espero. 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 Tala mostak hori. Maitasun urruna, ena da lurruna, su espaineta. Gaua, zabala tabenaua, argiz pipata, gogo ez zubi. Goian, hilaren argia, zaindari bakarra, gauea zuri. Egunon, hau egun ederra, baten hitza entzun gabekoa behar zenea. Kanta suari txinparta iztuko bazaio kantan egua. Gura alkoen modura zerutik lurrera datorrenea. Egunon hauen ederra Zetan, putzu
ezkero sumatu duzue herri txiki zirku handiko oltzara igotzeko ba merezimenduak egin behar direla. Aurkezteko ez dakit, baino kantatzeko bai behintzat adizkide. Bueno, ba, gure ondan dozkagu Donostia Arraun Laguna Klubeko arraunlariak. Onak ez, ozio. Onenak izan dira urten. Elite. Dena irabazi baitute. Elite hau edira. Elite. Subane Uribarrena. Gabon eta ongi etorri. Gabon, Subane eta denak. Subane, galdera bat, kontxako bandera zindu dezue, gauza asko irabazi dituzue, eta eskarek asko. Nere galdera da, zenbat buelta egin dituzue, Ikeara vitrina berriak egostea trofeoa sartzeko. Bueno, guazkenen arraunaitaz konformatzea geha, baina, bueno, direktibako viaje batzuk egitue, bueno. Soziade atxikun jarrube bandera danak ortsi zintzilik eukitzeko, eta viaje batzuk egon diabe. Bueno, bueno, kontentu zaudet ez da? Hombre. Subane, eta gaur horrezko txandara sartzeko do iristeko esperantzari bai? Kantuan? Hombre, guk kirolari geha eta lehiatzea etortze geha, orduan, ba, gutara emango deu, hemen ikusi dugu martxa pixka badaola, baina, bueno, gure lehiatzen. Ze kanta abestuko zuen? Abestuko deu, bueltan da bulego taldeana. Bueno, bueno. Zuekin Donostia Arraun Lagunak taldeko arraunlariak. Subane Uribarrena, Ame Sánchez, Maialen Muguruza, Eli Pescador eta Lorea Etxabe. Animo, animo! Itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, pikutarak ezka guztiak, alferrik dira resiak, egoak ditugun ontzat. Elorain eskutik tagoazen amets berriak idazten saiatuko gara alkarrekin. Elorain eskutik tagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Zegoeltan da, barruan dugu pasio zura. Presagabeko orduak elkarri begira, itzuli dira. Ez darri aurrak arte kantatzeko abestiak, itzuli da. Baldintza gabeen maitatzeko ausardia, itzuli da. Gure begietan somatzen zen diztira. Eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Zeboetan da, barruan dugu pasio zugarra. Zeboetan da, barruan dugu pasio zugarra. Zederra zaren, duda dena galduta dantzan, azten zarenean zederra zaren. Imperfekzio perfektu horiek agerian. Zederra zaren, mara zuzenetik kanpo, amesten duzunean. Zederra zaren, irri barrez. Elorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Elorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Sozio.
Nora, aholkuren bat emango diguzu, konsejuren bat? Zirkuko gozak utzi, oain abestu. Abestu? Guk abestu behar du, Nora? Bai, adios. Ez gaituz entzun. Albebe gu abesten ezea, oso fineak, baina, bueno. Horra, albela dukazule ikusten dut? Bai. Zer dira, aholku agurutzat? Bai, lehenengoa gorputza landu. Gorputza landu? Bai. Nork? Zuk. Nik? Altxo. Bai. Oso kerri biltzezea, orduan tente jarri. Adios, tente, hola? Bai. Ah, vale. O sea, hola beti. Oso ondo. Vale. Oida, eta nik zein behar den hola? Zuk, hau txane urtu. Ai, ba, dios. Eta hori nola egiten da? Zuk jarraitu nahi. Eo. Eo. Eo, eo. Eo, eo. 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 Eo, eo. Eo, eo. Eo, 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 eo. Eo, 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 bueno, hau txak aklaratu, eh, nora, zuri esker. Zer nota jartzen diazun, nora? Sei. Sei. Bueno, vale, ez da, nora, hor, irugarren ikusten dut galdera ikur bat, bai. Ni baduka galdera bat zuretzat. Letra hasta mazaigu, zer egin behar dugu? Artu mikrofonoa eta area. Ah, publiko hori, hori, hori? Ah, zi, akelarre bezena. Akelarre, akelarre! Arrazoia, arrazoia. Aholko, bidea hona, bidea hona. Hori bai, sozio. Zer kristo kantatu behar du? Nola, zer kantatu behar du? Zer dago? Bai, eskarrik asko. Kantzin joa, kantzin joa. Letra? Bai, letra nuen txekarri. Adios. Vale, vale, vale. Kristo. Hau ikasi behar du, hau ikasi behar du, bai. Vale, dena listo? Ez. Hau bizako nora? Tigreton, tigreton. Tau zertarako. Indarrak eukitzeko. Adios, indarrak eukitzeko. Bai, gero pistateatzea zatenen, tigre bezalateatzeko. Nora. Jo, ba, eskarrik asko nora, hola. Asko ze seguruago, sentitzen gehaztuk esan dako egin. Eskarrik asko, bai. Eskarrik asko. Jaun Andreok, Euskal Herriak eman duen plazagizon handienetarikoa. Pan Piladus zena omentzera datoz, Sebastian Lizaso, Angel Mari Peñagarikano, Iñaki Artola eta Unai Laso. Pilotari, pilotari, soñeko tantxuri txuri, gerriko zurdindak horri eskaldunen ezaugarri. Benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerre eta eskubiak, sendoak eta garbiak, begiak berriz argiak, tanolako hankabiak, izgorago bezerbiak, ezkerre eta eskubiak. Atzean eta aurrean, beti arrastan lurrean, uste gabe bazterrean, elo berdin zabalean, hotez ez bada airean, atzean eta aurrean. Berriz ere ezkerra irez, lurretik bueltatu Panpi, txokoa utxik, eta ala ere iritsi eginda Panpi, orain zabalera. Euskera eta pilota, ez gure lurretik bota, unra irugu igota, maita ditzagun sendota. Gazteak izango bota, euskera eta pilota. Mikroban baitxeiteko. Bueno, egin esan, unki garri eta oso polita egin dio zuen Panpiri omenaldi, eh? Baina gauza bat inaki, ni harritu dagoen denen, Sebastianek ze ondoa ematen duen ritmua, ikusita. Enun, ez dauten zue faze eta hoi, Sebastian? Ez da neuk, Bueno, inaki gauza bat, Panpik pilotarako eta kantulako eta zuen gaitasunak ikusita, bilezi ikusita, zaila izango berrez horrelako plazagizon bat sortzea, ezta? Bai, nik ustegu saiatu gela, hoize, saiatu, baina bueno, Panpi bai. Ba, plazagizonaz gain artista bai. Benetakoa zan. Bai. Da bueno, nik uste garbi geatu dela, ba, Panpi ordezka ezin izango dela. Egia, bai, bai.
Bueno, eskerrik asko, pilotari hoi, bertsolari hoi, eta Laduz familiari, hemendik, musu handi bat, eta txalo bat. Txalo bat. Eta, sesio, bai, orain, erritxiki kantariko beste klasiko batekin... Ala da, dizkide, futbolista, futbolariak, adizkide, futbolariak. Ojo, ze, kantatu ez dakit egin duten, baino egin dutena da, kastin eder bat, Iker Galartzak egun ematian bajan bateo esgintze babanimaka bere talian, bere zirkoko estafian, zirkoko lankideak sortzeko kastin bat. Zirkoan? Bai, emintxe dauzkau, errealeko eta atletiko jokalariak zirkoko kastin egiten. Aurrera! Ongi etorri gure zirkuko casting berrira! Gaur ni izango naiz pistontzako zuzendari eta ojo al kriston direkin! Zegin behar da casting honetan! Ba, hemen dauzkagun elementu hauekin, zuen doaiak erakutsi! Adibidez, zer da hau? Hula hop! Gogoran aldakazu ez zer dana, hula hop! Ba, hemen gerri bueltan jarri eta bueltak ebitzeko katxarra! Ikusi, hola ze, iepa, iepa! Bueno, dakinak erabili dezala. Zer gaito dauko hemen? Ba, bozina, pailazontzako eharraskua hau da txiribiton, eta hau da txiribiton silenzio doreakin! Txiko, esan ekin, aberaz montzeto. Buah, hemen niz etorri nin nire doiak erakustera, baizik eta kastineko jendianerak erakustera. Beraz, az dadila espektakulua! Honeka harri da, zirkua. Lan betxa. Iepa! Ongi etorri gure zirkuko kastinera. Bueno, ongi etorria zu ere, hementxe zirkoako kastinera. Zer ondo gogoakin? Ondo. Txekulea egon zanetolako egoera batean? Ez, baina, bueno, zerbait iten saiatuko gara, ez? Nik ez, baina noiz behin bai mandugula espetakulo hona zelaian. Gaur titularra, eh? Bai, bai. Olako animoa nahi ditut. A tope. Banaka-banaka joango gara, nora animantzen da lehen? Ni hasiko naiz. Zue biok eseri, zuen turnoa itxoiten. Ojo al Cristo, ojo al Cristo. Txikitan ibiltzen zinean amitxe, ez dakit, ba, malabarekin edo... Niri magia egitea da gehien gustatzen zaidana. Orduan magia egiten zaituko naiz. Hau zertan nahi da? Horein zaituko naiz karta hau aldatzen, bale? Wow. Beste bat, beste bat. Beste bar, beste bar. Uau, eman. Venga, Robert, eman, aro ari. Uau, oi. Oi, ba. Macarena, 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 Macarena. Maca, maca. No se cae, no se cae. Zorrengo a Martín. Batzuk ez dati gu gauza honitzitzen da. Oh! Ezin! No, no! Alkalo, eh? Ezin ez da. Bueno, Martín, ongieto rikastin. Itxura, itxura ederra da kaso, Martín. Bai, mi esker bai. Bai, bai. Ezen batean dugu beldurra gaio, nigo elatiko honekin edo Imanol bere bizarra regatzen denean. Imanol bere hau txarekin ja... Bai, bai, eta? Martín, zekin animatzen zera? Niko hartuko diaboloa, eh? Diaboloa? Bai, bai, guarentenan asintzen ba... Bai, eh? Bai, pixkaten batean. Bai, bai, bai. Eta pelukarekin, eh? Oh! Guarentena gazko alako bandu, eh? Igo gaioa, bai, eh? Bai, bai, bai. Beste zeo zer, nahi dezu probatu edo? Zer, igual malabareak. Hauek, bale. Poliki, poliki, Martín. Malabarea zera ian, eh, zubi bendit. Vamos allá. Ere bai, eh? Roseko malabarista. Zubi bendit. Ojo, ojo al Cristo, conto, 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 conto. Bueno, tengo que decir...
También en clase me llamaban domador de leones. Y vais a tener que pasar. Desfilando. Si él es un león, ya le domamos nosotros. Claro. No. Vale, no, no, no. Yo soy el domador. No, sí, yo no, soy no, no. El... Tú tienes yo que sé. Pasar. Tú tienes que hacer de león ahora. ¡Orden! ¡Orden! ¡Iru, viva, no hay sueño! ¡Hurra! ¡Hurra! ¡Gure, horrencero! ¡Que va, venga, venga! ¡Que voy, que voy, que voy, que voy! Bueno, aizkie, zaile behin geu. Bai, sozio, baina ez dut relajatu behar, ez dut relajatu behar oendik. Bea, emutiek, bea, emutiek, guen diok eparte ez dukatu, oita biako bide asko faltaek, eta ez dut relajatu behar, venga, segi, segi. Gorka, altuna, altuna, altuna pilotarian, botin erua. Eta lehen guzua, lehen guzua. Fenomenoa, hemen txe. Pentsatzen lehen guzua, kesango ziola, altunak igual, gau. Guen kantatzera guaz, egual dut preparatzeko. Bai, bai, bai. Zein behar dugu kantatzeko? Altunak, altunak, abeixatile, zuaitz, iri esango nik epizkoa, taurulari ezanik, anketa, bilatu behartzeo kontrario geixego, anketa. Anketa pixkoat, anketa. Vale, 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 vale. Egi esan zuaiz, bai, futbolista izateko hankau nahiko flojo ikuste izan, eh? Bai, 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 bai. Oide meneo, eh? Oide meneo. Oide meneo. Basakik, onde, basakik. Eta nik orka zein, zein diarren nik. Beso, bale, kane, relajatu pixkoa, relajatu, relajatu, ba, ba. Ibai, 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 Iatzlari izan da, atzen kargatu da, jo, beha, jo, beha. Venga, kargatu, bai, kargatu, bai, atzen kargatu. Ikan kabilatu eta honek atzen kargatu, eh? Ego, kauen zoz, gi, zera, hau hartzuko bixende baino, mazari hori gara, eta itxetik, eh? Kioz, hui da meneo, bai, bai, gorka, hola, primeran. Hostia, hola, solo, hondo, bai, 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 hola. Oso, no, gorka, da, hori zen, hori zen berdu. Gua, ikiarri garrantzitsu edek, eskaira kio, konfiantza guztikin, ez zeuki beldurrik, eta ikusleok ikuste zala, konfiantza hundi edak eula. Oide, berezko ezek, zuekin problema de xeo, kiko gero itxo, bat zeukera zeo zeta. Por sorpresa, vale, aquí, aquí, gorka, que karate guaz, ea. Ahí va, tío. Beka, un sos. Aido, oide, oide, oide. Beka, un sos. Au, esnea, esnea testie. Estia, testie. Kierri hona ala kantatzeko. Sí, no, bebe, bai. Oida, hau, sos, esti ya bota, guti bera. Oida, esta rellentzako garra izateko. Berotu, te guztu zeuzte da izte pixko agotako izet, eh? Ikiar importantek eta, eh? Partua sartzeko eta konzentrauta, eh? Demua guztin, eh? Venga, venga, eh? Zuaitz, venga, eh? Vale, venga. Bueno, Erki, sea, es niña de hostia, se ha pedido con aquí. Erki, Gorka, es Karik Asko. Dame gatik, bai, fenómeno. Oiga, bai. Tope, eh. Bai, bueno, vale, cosa es que has que vengo holkua. Tope, tope. Has que vengo holkue, venga, tope junda, disfruta tú. Eh, venga, venga, venga. Venga, venga, bai, vale, listo. Bai, atase. Venga, ánimo, atase. Erki, Gorka, gerorte. Aukesti esenatu alekingo. Jaso ditzagun txalo zaparrada batez, Zuaiz Gurrutxaga eta Mikel Pagadi. Amona denak errukitzen zaizkigu, ikusten dutenean zuaiz horren plakoa. Jartzen diguten erregeen gozari, gozari ondorengo ta amaiketakoan. Urdai azpiko kroketak, langostino dun brotxetak. Legatza txerri kostillak mamia, eta natillak zer moduzkoa zebon. Primerakuan, primerakuan, eta ondarrun, primerake, primerakuan. Primera cua, da aizuduzun, primera cua. Ze honak zaldibiko monde juak. Deno! Zaldibiko monde juak. Ze honak ez peletako piperra. Ez peletako piperra. Ze honak bergarako reien nuak. Deno! Bergarako reien nuak. Bultzatzeko atera ardo nafarra. Atera ardo nafarra. Sorbet eta letxe frita. Muskuluak irekita. Naiz egunen baten lertu nahi dizuegu. Eskertu guain ondo zaintzea. Primera.
primera cua, primera cua, eta ondarrun, primera cua, primera cua, primera cua, da aitzilikun, primera cua. Lateran lepunta razio doblea, ezin dena irentxi, saiatzen aiz ordea. I tranquil sozio, dena ez bade jaten, asadi poltsikotan tuperrak eramaten. Tripaki eta kokotxa, atera zaigu tripotxa. Naiz egunen baten lertu nahi dizuegu eskertu guain ondo zaintzea. Primera koa, primera koa, eta ondarrun. Primera koa, primera koa, primera koa, da altzurikun. Primera koa, primera koa, primera koa, eta ondarrun. Primera koa, primera koa, primera koa, da altzurikun. Primera koa. Bueno, eskerrik asko dizkide. Hauz esan, eskaini nahi genizuen sorpresa hauz esan, espero zuen gustokoa izan dela. Adizkide nahi, barruraino sartu zait. Kanta? Ez, kantzontzik joan goma, ezte mugitzen, ba, ez dakit galtzak, no, ze talla dakaten adizkide. Zimena zuen. Ba, pixkat aldatu hemen zuen, ba, baimenarekin. Bueno, ez, bueno, nahiko asozio. Nahiko asozio, nahiko asozio, guazen barruna. Bueno, bai, bai, bueno, bai. Eskerrik asko, bai, eskerrik asko, eh. Adizkide bat bazen, orotan bihotz bera. Poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antxaldatzen zutena. Nonago, zer larretan, gure peleko hartzaina. Kaixo, Urko Lazabal naiz eta Maixabel pelikularen lantaldearen izenean, Eguberrion! Osatu ezazue gaurko gaua. Agur! Agur bero bat bidaltzen dizuet, euskal ikusle guztioi. Ondo pasa, ta zorionak. Alfer zein abentura zaleok, zuekin ikurrinarik preziatuenaren jabeak, indartsuenak, el conquistador del fin del mundo saioko irabazleak. Bizirinau ta holan sentitzen az toperanau geur inork ez nau geldituko lehen goi belau egun argi bihurtu nahi dut gaukoan goa dekoteta kalerdien ez dut inoren baimenik bier dantzen azten nazire. Dantzan kalien, danak berire. Dantzan kalien, euriz eda. Euriz eda. Salto da potxikoan, azke sentitzen azni, usti-bustize. Da urtan tagoiti bera, ustaritzen zen gaztetzen, bardin-bardin deusten dire. Kalie, euritan dantzan, euritan dantzan. Kalie, euritan dantzan, euritan dantzan. Zizeteko Juan eta horri behar Da gure bizitxeta unel horrek
Ostize dire belaz denbora txarreni aurpegi onak jartzen badakit Ola nabil nie Dantzan kalien Danak behire Dantzan kalien Eurize da Eurize da Zaparra goiti bera bazakoa potxingoan Azke sentitzen nahi guzti-guzti ze Da urtan ta goiti bera Zantutin zein irunean Bardin-bardin deusten dire Kalie Euritan dantzan, euritan dantzan Ondo. Obeto kariben, bai. Ondo, ondo. Bueno, bai, bai, bai. Bueno, konturatu gabe, iritsi gara bukarara, sozio, ze azkar pasatzen dan denbora gustora gaudenian, eh? Azkar pasatzen da bai, baino normal jantzita gaudenian, zein ni lehen Giorgi Danez jantzita egona izenian, denbora luze egintzait. Zaten, galtzak oso estuak zian. Eta hemen txe, badakizue, ba, traja de luzeseko baterian partea, ba, estutu egiten dut, denbora luzatu. Vale, sozio, nahikoa, eh? Bai, nahikoa. Bueno, eta zuei zer esan, gauz horagarria izan dela, giro eta konpainia ezin hobean pasatu duguna. Alaz, eda, arrazoia dizide, konpainia ezin hobea, baino konpainia nik uste gainbaloratua dagoela. Zergatik? Konpainia bazu ohean bero zaudenian, konpainia hanka hotzekin sartzen bada, hostiaz konpainia. Ulertzen diazu ez da, danak parren dut, ulertzen. Bueno, sozio, ba, gaur konpainia daukaguna da, eta bai. Hola inberko aurrera ze, saioa bukatzera doa. Primeran, bueno, txantxak alde batera utzi, eta etorri zareten guztioi eskerrak eman aizizkizuegu, eta baita ere etxean gu ikusten jardun zareten guztioi. Muxo hundi bat. Ohore bat izan da gau magiko hau gure zirkoaren karpan ospatzea, konpainia ezin hobean eta zuek beste aldean zaudetela jakinda. Gabon gau, zoriontsua opa dizugu danoi. Eta egu berri on guztioi. Biba, herri txiki infernu handi. Eta gora, gure zirkua. Eta gora, gure zirkua. Zerrik asko, zerrik asko. Eta maitzeko hemen daude gure zirkuko familia. Txalo hondi bat. Eta txalo hondi bat. Beste gonbidatuak ere. Eta beste gonbidatuak ere, sardai dezela. Zanga, hau, sabiaga. Degiak ez ezin, belarriak ondo gozatu zaizkigu. Hau, benetako kantagintza izan da, Fermin. Gaur ez da garaia bat izan. Gaur denu irabazitugu. Kantagintza irabazitu. Xaiar, badiru die barruan. Bukatu, dela. Fermin, igual du. Eman, gu gurea.
Bai, bai. Gaur honek, bai, toain bat ertzeta nik uste honek analizion bat merezi duela. Hau lan luzearen ondorioa da. Aurrena, arrobia edo aztegia landu. Arribitxiak lehendu eta gero, garaipenaren loria dastatu. Gaur, arrasto utzita doaz. Arrasto handia gainera. Fermin, nundego Alfonso? Zer mentatetan ote da bil, Alfonso? Alfonso, Gabon! Alfonso entzuten aldi guzu? Alfonso?